Opa, kaixo, ongi etorri nere kanalera, ongi etorri kapitulo berri batera de Last Guardianera, hirugarren kapitulora, justu aurreko kapituloan hemen utzi genuen, gure triko dago desmaiatuta, eta hemen ikusi genuen, hemen azpiti joan ginen, da estatua batzuk daude, asik guazen segitzea, ordu erditxo bat hola grabatuko dut, biltzen bat zaizue, eta venga, asingo gea. Jokua oaingo gustatzen nahi zait, bastante gainea, salto egin dezaket ez. Eskortik gana, justu hemen dikan etorri nintzen. Vale, salto... Eske kontrolak... Hena izoitzen. Vale, meni hartu du ez. Vale, hemen ez dakau gauzan dikiteko, hau iriki genuen, ate hau. Eta guazen barrua. Eta hau eta zen aiz fiatzen, Ai, ama... Banekin. Triko! Lagundu nazu. Bere gaina jungoko naiz. Triko lasai. Lasai. Bere gaina egotzen bana ez. Vale, acariciar. Triko, lasai. Vale, lasai. Lasai. Ai. Bai, lasai. Bai, lasaitua. Ze hona da, tio. Lasai. Txintxuazu. Vale. Ja lasaitu zea. Vale, uzten baiazu. Vale, guazen aurrate bat utzi dugu horratzian, Eta ez dakit, gero pentsatzet irikiko deula, o zezengo deu, horrekin. Vale. Hemen ez du ezerrez. Sondo. Igual gora ego, bale, triko nahi goko naiz. Ezin duta. Bale, baina hemen goitikan bai. Txene, ez. Barkatu. Hona gora nahi etigo. Aldet. Salto nahi deti. Zer ezin dut? Serio?
Ah. Jazete zer ikusten. Joder, ze txarra da kamera, benetan, Horra salto indazakat? Bai. Gale, treko itxoen. Zu hor geldik. Vale. Ondo. Pixkanaka kontu erori gabe. Eta una salto egiten baet. Vale. Gora ni joa. Ba, ez dakit treko pentsatzen salto ingula gure atzetik etorriko ala o... Wow. Ikustaz da buruak giratzet, Ah, hemen. Vale, hor dago. Vale, salto ingo ez? Oso ondo. Venga, etorri potxo. Kontu. Ara, bai joa. Vale, ikusiko da hemen zauze da hon. Ni uste trikoan gaineko bar daula eta bere saltoki triko lasai. Xea, doztoratu da dakau, Vale, a ver, triko zure gainean hijoa. Epa. Triko, ahora. Vale, salto en go. Oso ondo.
Vale, jetxe nahi dut. Artreko. Ongeldik. Vale, hemen... Ziduri ezer da honik. Hortik sartu beharko dut. Edo hortik. Goazen bidatzen lehenengo hau, zer da hon. Ilar hori naiz. Vale, hemen... Zerraz. Ezta? Matau ezetz. Bueno. Guazen beste atetik. Ate horitatik. Zei da hor, burua sartu eta sartu. Ateitizi ismatz idelo. Hoiei dauz haitzen. Ahiukau om. Bale, pentsatzet, hau muitu barkotela, railontatik, izan lehike. Pentsatzen nahi naiz, Hiru ate daude. Ustat trikok puskatu beharko dula ate bat, Edo bere gaina igo dezake... Ez ezta? Zutzi. Bale, etzeko hori. Ieteti sotu rotu o bastu imokije. Oyatu inastek o torikumo. A ber, ardikoan probatuko dut. A ber, probaten gote, eskazakit oso ondo... Ez oso ondo harrapatzen zein behar duten. Gara belarra hauetatik igo dezaketen. Ata kianizi, otu yarana, onu bastu. Hoixen behar nun. Ate mizi, otu imotu, oido ku nozi, akeno hizi awezi. Bale, horra eskaira batzuk. Bale, eskairetatik jetxiko naiz.
Ba... Bale. Oso ondo, doain itxi dut. Osos. Zai. Tiko, ya ez da bazar. Bale. Oain pentsatzet bere gaine igota baita igogu naizela. Ez? Oza. Ez. Bota indi? Bueno. Honak ekartzen baiot. Bai. Eskemenezak atezarriteik, ez? Oza, ez zaitu bitzen. Bere gainean igoko naiz. Isatxetik. Jode. Hoi da. Bueno, aigea, pixkanaka. Bale, eta oain, honea. Ez? Eta ze brutua dan batzutan, Zuko aldiazu, triko pasatzen. Vale, ez dut ezarrik urzan. Vale, hortikan. Vale, hau... Joder. Hor da ota. Vale, karo, eskudua ez dakat. Menun puskatu. Da triko ni gabe.
Vale. Bida zondaian pasatzen. Trepan idiotikutu. Ui, ama, bida, beste zea badago. Vale, trikon gainean montatuko naiz. Vale, ez rexerin zait, hasi ez dut uste nabaita emango nagoenik. Bueno, horrate badago. Ni hor denboa galtzen da, horratea da. Hemendikan. Nahigo hau. Vale, isatxera. Triko, galdik. Oso ondo. Leku ilunetan oso ilune ikusta jokoa, Igual argitasun gehiago eman barko dio turrengoako, eske bestela... Bida triko zerrakaten zutza... Oso ondo, hola gustatzen zait. Beste badago hor. Hartu. Serion, aztu hartuko. Bida. Hau da, utxi genuna, ez? Erori zaigun, bai.
Bale, honea jun aurretik beste zan nahi dut eman, Ez. Jetxingo naiz jana matea. Baina hartu da honek, ez? Bai. Minduta nago. Ya está. Vale. A berriz gora. Txitengo bat, Barriak ematea berez ez dakit zertako balio du. Digo. Xatxoi. Epa, kontu. Jo. Desesperatu iten ez kontrolekin, serio, esate dizuet. Serion. Vale. Bueno, atea jongo gea. Zarrez... Igual hortikan jomar dut. Tamen ez zarrez. Vale. Torri. Beste salaberri bat. Zai da usaitzen. Bera salto ingo? Zaze pasatzen zaio trekoi. Bida, hor jana du. Zea. Trebam. No.
Listo, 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 listo. Ja, Han, lasaitu. Agi Agi, Ahi no Hikawa ka, Yetui no go Kota, Otorikon, Yureda, O22 Kyuren ga ite daku, Au O2 Karlaik to Inizi, Ikiku, Ate de Keda Rose. Lasai, lasai, lasai. Vale, Han. Isai. Lantza hoi kendu nahi diot. Eta hor beste badu. Ya está. Isai. Matxia. Bale, hau ez da bestaldeko zea zan. Igual horreigo bardet, bai. Bai. Horreigo bardet. Isai. Joder. Ez zintzinean geldik egon, Intzazu salto. Zer bat datorro. Bueno, Leicester utzingo dugu, kapitulo hau. Kustan biziatuta nago, baina utzin behar da. Dara mate gaitun, da hortxe utziko dugu. Ua, horriko etorri.
Bere gaine ego barko da. Isoi! Ja, matau lasaitu ala. Vale. Hor, zoze ikusiat. Geldik. Zarroio txarra emateiten honek. Bueno, iruditzen bazaizu hemen utziko dugu. Gustatu bazaizu eman like, suskribitu kanalea. Eta idatzi komentario bat. Urrengo kapitulon ikustea. Venga, gero arte, agur.